sortzikotea da estazki, eskazti, ondo esango, ondo hasiko gara, eta Iker eta Matxin etorri zaizkigu, Arratsaldeon, nahoz ahora, besteak beste disko barriko bikantu moldaketa akustikoan eskainiko dizkiguzuelako. Hori, Uno ze moduz, mutilek? Ondo. Egia esan diskoa plazaratzen zunien eta kaleratzen duzunien, sentitu behar da horrelako, listo, beste bat, egin dugu. Bai, baina, bueno, zeregin asko pilatzea baita ere, Zeregin asko diskoa sortu arte eta grabatu arte eta kaleratu arte, baina kaleratu da gero ere bai lana pilatzea, bai, ez pentsa. Hala ere, kaleratuta gero, beste kontu bat, beti esaten duzuena, guk musika egiten dugu, zeuek antolatutako musika, azkenien ibilbide bat daukan eta proiektzio eta evoluzio bat izan duen talde da eskaztibe bai, hasieratik ona, laugarren diskoa aurkezten gatoz, oso gaztiek zari esaten gabiltz, baina musikan denbora asko, urte asko, oneri eskaintzen denbora asko, eta esan dako aldaketa horietan, azkenien zauek erabakitzen duzue, laugarren diskonek estilo hau dakar. Gero orain, guk, entzun. Hori da, bueno, hasiera baten izenak esaten duen bezala hasi ginen oso musika estilo markatua, ska, punki eta inguruko estiloak jorratzen, baina zuk esan bezala garapen handia eduki du taldeak eta pentsa 13 urte goaz jotzen eta ska, punki, reggae, giro hortatik aldendu ginen pixkat eta beste doinu batzuk lantzeko gogoa sartu zitzaigun. Eta ez dakit oso estilo horren bila jungean, baizik eta atea zaigun guri entzun deun musikan arabera, influentziak aldatu intzeskigu, da guk sortu duen musikare bai horrekin batea aldatu inda baita ere. Bizitza bai, Iker esango dugu, 15-16 urteko lagun talde bat batzen da, eta normalena bada, eskara edo esaten zabiltzena punkira edo, adinak ere eskatzen duelako hori, ezta? Beste, eta 30 urtekin, segurazki beste zer eskatzen du gorputzate bai. Nik uste bakala baita ere hortik pixka bat, gu taldea sortu genuen, 5 lagunek sortu genuen, eta oain sortzika baina, garai hartan 5 sortu genuen, eta hoize festako kristona genekan orduan, aldarriak askoz zorrotzagoak zian segurazki, mezua berdina izan dare, tonua beste bat zan, eta hori, heldu egiten jungean enean, beste gozatzuk unkitu gaitu edo beste mugataz sentitu dugu, eta horrela, guri egan ere egin izan duen bezala, diskotan ere, eragin diferentea daka. Bai, hori oso politxe bai, Zaten zuen nien, 15-16 urtekin letrak eta hor, mundu aldatzen zule, ganera sinisten zulako baietz, eta gero pasaten di urte batzuk eta inozu, bueno, jarraituko geuria portatzen, baina agian ez osotasun horretatik, bestak beste jarraitzen duzuelako zegoen estiloarekin, gitxi gora bera, Matxin, zegoen taldi edalako, baina gordinago, irakurri dut laugarren disko ni dagokionez, suposatzen dut hori rockeroago, pop kutsu gehiago, ez genekan bate bildurrik aniteko nik uste atatzizite eguna, zuzen motelagoa atate baldin mazaigu atea itea eta azkeneko kanta didez motelagoa da, slow funk edo poperuagoa, wasabi bezala, danetik handao pixka baina, ez da bildurrik euki itakoan hori iteko orduan. Momentu baten Iker, esaten hemen 2 minutu egoten gara programia aurretik berbetan, esaten zenidan, horren beste denbora, talde bat daukadala pentsatzen, zuekin doa, azten zoazte honekin, eskazterekin, beste laugarren lana, 13 urte egoten asko da. Lehengoan amak esaten zen, joek, zuen inguruan gauzak aldatzea, baina zuek taldeakin jarraitzezu, gauzak gertatzea, harremanak azteia bukatzea, baina zuek taldeakin jarraitzezu. Legia, gu geu guztek taldean barruan oso asumitu daukala, oso presenta daukala eta talde badakau eta horrekin aurreagoaz, baina eske inguruak ere nik uste oso asumitu dakala hori eta ingurukoak erlazionatzea gaituela talde bat dakaula eta hori nabari da. Horrela, onartzen zaituztela eta zegoen parte dela. Bai, uste hori gertatzela. Ez da erreza, Matxin? Eta 8 pertsona mugitzi eta 8 pertsonek hartutiek konpromiso hori, ez da erreza bez? Ez da bat erreza, bakoitzan lanak egin gehien bat, eta oain ensaiatzeko bakarrik gaina problemak eukitzitu gota arazo. 8 asko da, bai. Eta adibidez oain akustiko txiki bat inberdeu, baina 8 inditugun kantuak nola moldatu 2 pertsonak jotzea, pixkat zaila intzaigu hori ere bai. Guri, nik uste. Bai, 8 izatiak aspektu askotan ekartitu ustet zailtasunak, logistika aldetik, bidaiak organizatzeko orduan, agendak koordinatzeko orduan,
kontzertuak kontratatzeko orduan, espazio kontuak estenatokitan, esan bai, gero animatze geha elkarri da sortzi geha eta kiston kuadrilla eta kiston familia Hori da, onerako eta txarrerako zuzenerako goza talako ikusle modun bai eskenatokia betetzen duen talde bat. Hori da, konpensatze geha akatsak eta ez nolabait, abantaila badazka, baina gero logistikaletik egia esan oso ez dakit traba bat da, baina kontuan eukidareko zerbait da sortzi gehala. Eta teknikaria bat balima dator, edo bi balima datoz, eta beste norbait balima dator gurekin taldean laguntzea, baina 10-12 lagun geha, azkenean moitzeko. Esaten gabiltzena, onerako eta txarrerako. Bai, egia. Beste irudizek ikusten gabiltz, okerrezpanago txeneak utizonek, airearen aizezko instrumentuen pisua be bai. Ja 8-9 taldietara guzenien, normalien horregaitik izaten dalako. Beti bateriak, gitarra, bajuak danok izaten dituzue, zuen kasuen 8 pisua be bai, ez da? Zuzeneko horretan instrumentu bakoitzak musikalidade horrek hartzen duena. Bai, nik uste, Karo, eska reggae musiketan desunen naiz, instrumentuak segurazki justifikatuago daude, ez? Kanpoko jendeantza edo publikoantzat orokorrian, baina guk hori itetik ento zen, eta oain soinu berriakin eta integratu ditugu beste modu batea, jakinda bakoitzan instrumentuak zeintzu dian, eta iten genekin, ez? Pixkat hori nola enpastatu doinu berri hauetan, ez? Eta hori izan da pixkat gure erronka azkenengo diskotan, azkenengo bietan, bai behinik behin. Eta hori izan da erronka nagusindakoa. Nola aizezko instrumentuak sartu, melodia oso jaigiroko melodiak izan gabe, ez? Pixkat musika modernoagoa edo elektronikoagoa edo rockeroagoa egiten, baina aizezko instrumentuak enpastatzen, horrez? Diskoan 13 abesti asko da, bai, sorketa eta sormen lan handia hemen. Esaten gabiltzena, doinu berri hori, enpaste berri hori, zer gordetzen du? Jek, laugarren diskoak ze soinu da, nola esplikatu? Nolako kantuak diren? Piskat izan zen, konposaketa aldetikan oain arte inoiz genuna. Esan genuen, kantu asko ingoitugu, eta gero honenak aukerako ditugu. Eta 21 idea sortu genitun, idea horiek ezin ditun danak bukatu, 19 bukatu genitun, gero estudioan 15 grabatu genitun, eta 15-etik 13 aukeratu genitun. Piskat, prozesu luzia izan da, desberdina oain artekoa, baina merezi izan du da, uste. Kantu hobiak badaude, ez dakitanako nadia. Baina, saiatu gara, bai. 21 horietatik onenak aukeratzen saiatu gara. Estudioko lan handia be badauka, diskoak atzien. Grabaketan olakoa izan den, galdetu behar dizuet, ez eztoan grabatutako diskoa da. Eta disketxe batea gazatozia, Bagabigarekin une honetan. Zeuek ekoiztutako diskoak be egin dituzue. Hor, nahi dut esan, esperientzia badaukazue bide horretan, batzutan bakarrik egitea, bestatzutan babes hori edo bilatzie be bai. Kasu honetan, hori, babestuago esango dugu, zuek suposatzen dut ja honetara dedikatu zaretela musika egiten, beste ari asko solte geratzen dielako. Egia da, laguntza eskatu du azkenian managementalako kontuak eramateneko Bagabigan zerbitzuak disko honekin, eta bai, danetik probatu dugu, autoekoizpena probatu dugu, eta beste hainbat markakin. Uste diskoko marka bat egin dugula azkenengo disko hauetan, eta probatu dugu agente diferentiak, eta azkenean da hori, nolabait kubritzeko guri ez, gu iritsi ezin gaitezken aspektu horiek, nolabait jende profesionalak kubritzeko eta gure jarduna bermatzeko, ez, azkenean. Hori da, azkenean musika egiten duzue, batzen zarete, sortzen duzue, zuen aldetik konpromisori batzeko aurrera egiteko proiektu honekin guztiarekin, baina beste zerekin batzuk egin behar dituzue, zuen bizitza bestalde batetik du bai. Hau azkenean dalako eskaintzen diozun denbora guztia, azkenean askotan atara behar den denporia dalako. Holaxe. Zeuk izan dezun bezala, bai, gu danok gure lanpostuak dazkau eta asmatu behar dugu denbora, ez? Ez dan denbora hori asmatu behar dugu eta behar dugu ozein lekutatik ontara dedikatzeko eta olako lanak inalizateko azkenean jende asko gertatzen bezala, beste alde batetik. Kasualitatez, Lanzaroten aurkitu duzu lekuren bat, herri txiki bat izen honekin. Hala ere, oietik dator benetan? Afirmazioa, pixkat hortik anatu, afirmazioa da, pixkat lagun artean erabiltzen genuen, hasieran taldean, gero hauen kuadrian, pixkat zabaldu zen, eta daneak erabiltzen genuen, ez? Gero, sortziretan ensaioa eta, ye, mundu guztiak, ye, eta
Eta kuriosua da, ez, pixkat, gu handik eba atea zala, eta gure inguruan eba irabiltzen, hasi zela lagunak eta gola, eta, bueno, reskatau nahi izan genuen, hori hartu nahi izan genuen, zerbait positiboa da, motivazioa transmititzea egun zerbait da, balio gu elkar animatzeko, afirmatzeko, eta gure ingurura zabaldu, orduan hain txarrazta izango, ez, izen bezala erabiltzeko, eta hori da, ez dagoen arteko konplizitatiek, azkenien horrek ere elikatzen duelako. Zestoan izan da disko grabaketien, nola izan den, galdetuko dizuet, gogoa sartu zaigu, entzuteko, zio zer. Ez da berdina, apurtxoet entzuten da, ez da? Disko barriko kantuak entzuten ari garelako, bertsio akustikoan, moldaketa akustikoan entzungo dugu kanturen bat, esan didazu wasabi poperu edala. Bai, pixka bai. Horrekin hasiko gara, hori entzungo? Ba, hartu leku ematxin eta Iker mesedez, gero bueltatuko gara maira eta, bueno, xehetasunak jasoko ditugu, bestak beste grabaketan olako izan den, bueno, izan duzuelako ekoizle benetan oso ondo lan egiten duen ekoizle bape bai, diskoaren atzien, esan dako ze ondo, ze plan hona daukagu kostiralien, bestak beste, eskazti entzuten. Bizi berri ditugu argi ilun eta zarro gaude. Oh, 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 oh. Bizi berri ditugu argi ilun eta zarro gaude. Iraganeko minei ezintasunei kaso askorik egin gabe. Zorionez ordean, txiki zara maitean, zinez txiki zara maitean. Baina azken unean, zure azken aleak, aixe garoko du baean. Bizi berri ditugu argi ilun eta zarro gaude. Iraganeko minei ezintasunei kaso askorik egin gabe. Ze ondo, hau lojo bat da guretzat, etortzen zarie, da geu petiko miten zeuek entzuten. Bori, telebizterako moldaketa, bena esaten gabiltzelako 8 pertsonek osatzen dutela eskazti eta, bueno, holtza guztia hartzen duzuela. Honelako moldaketak egitibe tarteka politxea zuentzat. Bai, oin arte inoiz sekula ez dituguin, Osea, beti izan gara talde bat, akustikoak proposak izan dizkiguenean, ez esan deula, ez ginalako denak sartzen, o ez ginaikilako oso ondo online. Hori da, ez ginalako oso komodo zinditzen, bai, ustez, ez? Bai, hori da, komodidadia. Bai. Eta, bueno, hontan pentsatu genuen, igual basala ordua probatzeko bintzatola, gauza oso senzilua, hemendikan irratira juteko moduan iteko, osea, zehose behintzat, lagin txiki bat. Jendeak eskertzeu, egia da, guk esan nahi nuna da, komoditateekin esan nahi nuna da, claro, guk gure musika o gure proiektua defenditu nahi deun einian eskia oso komodo sentitzen guria estan registro baten.
Orduan, bueno, lana daka eta inberreko zerbait dala irutu zaigu behintzat oain, ze jendeak eskertzen du, ez olako lagin txikiak ez. Oso ulergarria da, baitza eta esetza. Batzutan, etorri akustikorekin ez, aurreko disko, esate baterako oso akustiko edalako, eta disko honetan sartu ditugulako ez dakitzen bat oinarri elektroniko, eta ez dugu erakutsi nahi irudi hori. Eta alderantziz etorriko gara, eta bestelako lagin bat bai, erakusteko kapazta gara, oso ulergarria bai bata eta bai bestie. Bueno, Gaztain estudioetan sartu zineten, zestoan, esan dugu Inaute Gaztainagak ekoiztutako diskue da, bestak beste Rural Zombies lagunek, danok zari lagunek, egon ziren hemen, eta esan ziguten, bestak beste, bueno, Inauten toki hori bazuen diskuek, soinu ona, bueno, garrantzitsua azken nien, ez da? Dana zaindu. Bai, aurreko ez dakit, entzule bateko esatezian, Inautek egoitzutako diskoak gaitzitu nien, danai hartzeila antzekotasun bat, baino danek oso ondo sonatzeuela. Orduan, bai, badaka marka sello personal bat nik uste Inautek Gaztainagak, baino disko danak oso ondo sonatzeue. Eta, bueno, guk aurreko diskoan aurreko diskoan grabazioan lagundu zigun ekoizpen lanetan Inautek, eta hontan zuzenean grabatu eta ekoitzi Inaut Gaztainagakin batein deu, eta emaitzakin oso guztua daude, eta oso guztua behakin lan intxatik. De hecho, kanta batzuk bukatu gabe joan ginen estudioa, eta bi partetan grabatu genuen, bat maiatzan eta beste irailean 2017an. Eta izan zen hori pixkat berde ginean ez dakize, eta Inautek lagundu zigun pixkat, norabidea hartzen da kantuak bukatzen nola baita. Oso guztua Inautek. Aurreko diskuen, ulertu dugunaren arabera, aurreko diskuen norabide bat eman nahi diozu ez duen musikari, beste zeo zer erakutsi, horretan apustua bada zainketa horiek egitie, orain badator, lan barria, bide horretan sakonduz, aldaketa horretan, eta ez dut nahi duzuen proposamen berrietan sakonduz, gustora geratu zarete? Bai, ni guztua nago, maitzakin pertsonalaki mintzat, talien ustete bai iritzi orokorra hori dala. Eta bai, kantak, danetik dago, esan nahet, aniztasun handia diskoan zehar, eta nik uste temak oso ondo gelitu diala, bai, guztua nago. Hasierako jarraitzaile sutsuek ulertzen dute, aldaketie, bai ez da. Danoko ez aurrera edo ez dinot, norabide aldaketak egiten dienien eskazti izenetik abiatute, eskan musika eta bar, eta orain, bestelako doinu bat egiten, egizan urtiepe pasadi, eta ikusi zaituzte bai, zeu bai aldatzen joan zaretela, baina batek faltan botaten du danetik egongo da. Danetik egongo da, hori da. Baina behin esan digu, faltan botatzeuela, holako zeo ze behintzat. Bakarren bat inguruko oso salia aurretik landu izan genuen musika estilo hortara oso salia, eta aldaketakin, aldaketa ulertu ez du norbait egon da, edo pena sartu dunare bai norbait egon da. Baina, beste alde batetik bai da, jende asko txalotu diguna aldaketa horrekin, eta animatu gaituna aldaketa hortan sakontzea. Eta azkenean. Zea handiena gure, ez dakit, reto handiena igual dara, olako etiketa bat eukita izenean, eskazti demostratziak ez digula importan musikan etiketaiko, ez dakigula ez etiketa jarri gure musikai. Igual festako kutsua baina baka beste kutsu asko, beste ez dakit ba. Bai, dantzagarri bada, proposamen hori bada, baina azkenin garrantzitsua izango dalako bai, zeuentzat egitie. Dudik gabe. Bestientzat bai, dana egiten dugu bestientzat. Baina gustatzeko, disko bat plazaratzen bazu da, baten batei gustatzeko helburuarekin, bestela zeuretzat egiten dituzu kantuak. Oida. Baina zeuk defenditzie oso garrantzitsua da. Hori da. Azkenean nik uste elkarrekin doazela, ez? Zuk benetan ateatzea izun musika estilo hori itea juten bali mazea forzatuta, ez zezu inor konbentzituko zure musikakin. Orduan, guk uste genuen eman berreko aldaketa bat zala, guri konbentzitu bertzigun musika inber genula, eta gero etorriko zala jendean onespena, edo ez, baina gero etorriko zala hori ez. Horrenak guk gure buruakin sentitu ber genula eroso, eta egiten genuenakin konbentzituta, ez? Ez bestela ez zezu inor konbentzituko. Eta gainea, uste musikan eta espresio artistikotan orokorrian indiferentzia dela oso kontu txarra, ez? Orduan, eskazti etiketakin aurreiritzi dakan norbaitek eskaztia itzen baldin badu benetan, hor eraingo dio zerbait, esan ez kontraesan bat dagoela, eta azkenean emozioa piztuko izkio, ez? Hori dela azkenean musika talde baten helburutako bat, ez? Jendean eragitia nolabait, emozioak, eta danalako zerbait eragitia. Lan egiterako orduen, sortzikote moduen sortzerako momentuen nola antolatzen zarete? Erreza da, danok parte hartzen zuie, sormena batzuen eskutan bakarrik hau? Bueno, igual
kantu batzuk sortu dira lokalean bertan danan artean, ez da errexena, porque zaila da, ensaiatzea bakarrikan ja zaila da. Eta gero bakoitzak ze arreglo egin behar duen, eta ez badago lider bat o buru bat, azkenean desmadrea da, izatea nola intzein hori, da, jo, segun, ataia kantu batzuk lokalian danan artean, beste batzuk ordenadorian aurrean, bate bakarrik, beste bat, gero adibidez letrak eta antxusek, eta asko. Nik ez duen hartu nahi, baina, bueno, disko honetan lehenengo aldiz figura hori pixka destakatu da ez, baina arte eskaztik funtzionatu izan du bakoitzak bere instrumentua lantzezun nolabait, eta saiatezan bere ekarpenak iten kantai, ez, inungo referentzialtasun gabe. Baina orain lehenengo aldiz Matxinik hartu du ardura ondia nolabait azkenengo hitza o nolabait gidatu gaituna ez gu beste... Musikalki zueli. Bai, bueno, instrumentalki, baina... Estilo hori, ez da? Bai, batematek buruan eduki dezan proiektu osua eta orduan horrek laguntzen du askotan ez dakit nola zan, baina proiektua definitzen. Horren beste izen da gainera, agian nik orain deskubritzen dudalako ez dakize disko, eta nire instrumenturekin saiatzen naiz hori egiten, baina agian ezin da oso ezberdina gertatzen dalako beste kantu batetik, eta bar. Hoxe, Estilo bat jarri behar da. Ze musika entzuten zuie, danon artien? Bakoitzak berana, basari fan zehozenak danok? Bai, daskau taldeak danak konpartitzen ditugunak, eta danak oso fana benak, kontzertuak batea jun izan geha ikustea. Kantu aguna da, je, egiten dutena. Hoxe, bai, horrelakoak. Ahi ez dakit, talde kutxunak dira, Foaz, Kasabian, Arctic Monkeys, asko gustatzen zaizkigu. Eta gero bakoitzak beria, nik uste ja oso estilo desberdin eta zabaltze gala, ez? Ez dakit, nik adibidez, igual azken aldin gauza oso klasikorroak aitze ditut, amerikanoak Ryan Adams da dau ez da oso... Klasiko Ryan Adams? Xanaet, estilo klasikokoak. Bai, ez berria bakit modernoa dara, baina estilo aldetikan, jo, pixkat, ez dala ezer modernua. Bea, oaingo musikaria da, baina... Rock klasikoa egiten, ez? Bastante. Letrak ziri buruzkoek. Zozer eragin nahi da, disko entzuten dago nien, eskastin disko entzuten dago nien batematek, zozer eragin nahi da? Bai, noski, bai, letrekin beti nahi da, zerbait esan nahi da, ez? Eta zerbait esan nahi bada da, mezu bat zabaldu nahi da, eta mezu... Hizkuntza du aukeraketatik hasi, eta bai? Hori da. Horregorozko gogoeta txiki bat begin dugu. Bai, egin dugu, hemen atarrian, ez? Bai, gaina eskastik, elebitan kantatzen hasi zen, gazteleraz ere kantatzen hasieran, baina, bueno, hasi eta oso denbora gutxira ez dakit konturatu ginean, konturatu ginean euskeraz kantatzen sentitzen gineala erosoen, eta horrela egin behar genula, hori zalako egunerokoan erabiltzen genuen hizkuntza eta etzekalako zentzuik gazteleraz kantatzen zuen talde bat entzuteagatik guk ere gazteleraz kantatu behar izatea. Orduan, hori izan, ez dakit galdetu diazuna zentzu hortan zijoan, baina... Dinot, da gero disku entzuten dauen baten bat zer eragin be, bai, zer kontatu. Kantuak konkretuki baten bat, igual wasabi o zertaz di juan. Leheno komentatu du, hasieran gaiak oso sozialak zian, urrutiko gauze abesten genien, injustizia, baina maila oso abstraktuan, oso orokorrei... Baina oso politxe, ez dakizulako nezer. Ja, hori da. Ama osturtekin, hori da. Danari, danadak justizia, eta zer ez dakizulako nezer. Eta bain mundua geistezea ez, eta ez du esan nahi, leheno komentatu ez ez du esan nahi mundua aldatu nahi ez dezunik, baina beste modu batea, edo beste baliabidatzuk erabilita nahi dezuin hori ez, nahi mintzat hori gertatzen zait. Gero eta gehiago ikasi konturatzen zailako gero eta gutxean dakizule. Hola esatea eta arrazoi guztia. Arrazoi guztia. Oso frustranti izan daiteke, baina bueno, esperantzi bai ikasten jarraitzeko. Betiko dalako nau. Dudiga, bai. Eta hori, aldaketa nabariena aurreko diskotatik nik uste hori dala, ez? Tonua pixkat lurrera etorri da, ez? Eta azkenean emoziotatik sortutako abestiak eta letrak dira. Batez ere, eta nik uste entzuten dunak ikusiko dula, iritsiko zaiola, zea hori, estimuloiek iritsiko zaizkiola. Bado, tema kurioso bat, Geizerren nomofobia eta zitzeita, Nomofobia, nik ez da zertzen. Bai, askotan, letra egiteztunak a posteriori jasotzen du ez, letran berri askotan, ez? Gure talde mintzatola gertatzea, batkoitza arduratzen dalako aspektu batzutaz, ez? Eta, karo, gero ataldeki batzuk zatizaten jo, eta ies, eta hainbeste kontu izan inguruan, eta gero esplikatu nien, tokatu zitzaian kanta azaltzia, ez? Laburpen txikia ditia kantana, eta han esplikatzen nola nomofobian inguruko letra bat zan, ez? Teknologia berriei
berriek gaur egun nola harrapatu gaituzten, ez, eta etengabeko ihesaldi baten murgilduta gauden danok, eta pixkat idea horrei helduta sortutako abestia da, estribilloan ihes hitza bakarrik esaten da, eta da, hola, etengabe neuk eta segurazki jende askok edukiko dulako noizbait ihesin berri zatian sentsazio hori, ez? Teknologiak ez gaituztela pakean uzten, eta demagostean gure espazio intimoan bila, edo, ez? Piskat horren inguruan nahitzen da Geiser abestia. Nomofobia neuri bardin, Etorri ziren nomofobikak aurkezten, serie bat eta huela, eta zer dago, da gero askotan entzun dugun terminue, distopiarekin berdina gertatu zaidalako. Bai, distopia, zer da distopia? Utopian kontrako, datorren eta inoizu. Azteten zuen inoiz, berritxarrak jarri, lehenengo kantie, hau ez da distopia, baina zu, jazta, behin ikasi eskero ja aurkitzen dituzu terminuek bideon. Eta segurazki, kontzeptua beha esatuko zenuen, baina terminua sekula entzun gabe, baina artista materisteak kasu honetan gorka eta tak atatzizu, ez? Termin hori. Kanten magia bai, ez da? Hain denpora txikian, guztia sartu, musika egin, letra gutxirekin. Letra kuriosua, Wasabina da. Bai, Wasabin letra da trauma bat eukidun norbaitek, ez? Trauma horri buelta ematen dio, hortik ateratzen da, eta besti... Bueno, analizi moko bat egiten du, ez? Atzea behiratzen du, baino ez du atzere begiratu nahi, ez? Ia hori berriz ere etorriko zaion burura, eta horren inguruan aritzen da Wasabi. HBO esatezen nun baita ere, zara literatura... Bai, HBO da danetan letraik askeena segurazki, ez? Literaturatik gehien daukan letra da. Ez dio ezer ideia konkretu bati referentzia egiten, baizik eta urari, uraren forma diferenteei, euriari eta horlako kontu poetikoei edo ez dakit. Ura metafora ederra dalako. Bai, baitare. Poesia egiteko kontu poetikoiek, ez da? Erreki beti bardine, bai datorren ure beti ezberdine, bizitza bla bla. Ze politxe da, nala. Papel baten aurrien jarri eta sortzen hasi. Ura dalako bestak beste entzungo dugun kantua orain amaitzeko, esan behar dizu eta hasi gara elkarrizketi esaten. Ze ondo mutilek, laugarren diskoe, plazaratu disko berria, listo, amaitu da zuek. Ez da amaitu. Ari asko ditu honek. Orain zer, diskoa ja plazaratu eta gero, zer fokua zuzenekoetan jarrita, suposatzen dut, edo fokua non jarrita daukazuen? Bai, zuzenekoetan, sin duda. Baina, uste gure punto fuertena hori dala, ez? Inoiz ez badeu inor konbentziu disko batekin, gero zuzenean konbentzitu dugu. Nik uste hori izan dela, gure showa dela potentia dana hemen, eta ez dakit, jendia hor konbentzitu dugu. Eska rock and roll show horrekin, ez da gipa. Nik ustez kastik beti... Energia horrekin, bai. Beti hori dela oso argi bere indarguniak kontzertuak izan behar duela, eta pixkat horrekin pentsatzen aigea eten gabe, esan nahi, ez dugu kontemplatzen eskasti bat zuzenekoik eman gabe, eta zuzeneko basatiak izaten nahi dugu, basatiak izan behar duenean, eta kalitate honekoak, aldan einean, eta hori oso presentak gaula eritu zait eskastin baruan. Bai. Gogoeta egiten zuen, danari galdetzen zatieko tila bat nahielako. Gogoeta egiten duzue zer dan onen danan onena? Zuzenien, zauzinien joaten esate baterako sentituko zuen energia hori, jende zinguratute da euskalo eta pentsatzen zu, bai, honega itxi nahi musiko, Edo kantu bat borobiltzen danien formartzen duenin ideia batek esatezu, bai, honega itxi nahi musiko, Lagunen artien batzen zaretenien, backstagean da inazu, bai, honega itxi nahi musiko. Ni pentsa izan dut, Da, askotan, esatezu, erreitezea batutan, esatezu, eske zebait eta zeba, eta gero, justu esan dituzun hiru puntu horiek bizitituzu, ez, igual, kontzertu txarra da aldima ez, baina kontzertu hona danean oso hona da, eta orduan flipa hori, ze sentazio hon, dana, eta gero... Zebre buruari gogora hasi, ez da? Bai, ensaioak honega itxik egiten. Edo kantu bat, benetan hona eritzen zaizunean, bukatu ezunean, esatezu, hau da nire kantu kutxonena diskoan, eta honegatik bakarrian kantu honegatik merezi izan du. O lagun arteko, azkenean eskasti justu kuadrilla bat bezala da, zer tarrak danak hor oso gertukoak eta oso lagun arte iztua da, nik uste. Bai, hoxe, puntu horiek oso klabiak dira justu esan dituzunak, eta bai taldian gaudenian, ez dakitze herritako backstagean elkarrekin gure arazo bat, edo gure kontu bat egiten konfiantzan, azkenean ordu asko dira elkarrekin, orduan oso eroso eta oso realizauta zintzen ez nimentzat. Estenai joan gainean ebai
jendiak zuri harreta jartzen dizula ikustiare bai, ez dakit, pixkat badauka engantxa egiten duen zerbait, ez? Eta gero errekonozimendua, inguruko jendiak zure lana errekonozitzen duenean hori, eskertzekoa da aldi berian eta nahi ondo sentiarazte ditu bai. Non ikusi izango zaituztegu? Kafe Antzokian, 22an, ostegunean. Hori da. Bai, Bilboko... Otsaileko Bilboko Kafe Antzokian, sarera gratis gaina. Bai, zera? Bai. Nik ordain dute ondo iruditzen zaite, bai, Denak Bilbo orduan. Aber, 22, apuntatuko, bale. Eta gero Orion jotze dugu baita ere, Orioko Etxeluze gaztetxean martxuak 3an. Bai, hori da. Etxetik gertuago. Baina, bai, etxetik gertuen dakaun lehenengo kontzertua, bai. Eta orain motorrak berotzen hasi, beste disko moldatu beharko duzuelako zuzenekuetara bai, kontzertuetara, eta gero uda betorriko da, eta aratona ibiltzeko esperantza hori bai, ezta? Espero dugu. Musikaz betetzen inguru danak, eskastik proposamen barria dakar, baten bat gogoz deratu badan urbildu, hartu eskuartien, entzun, eta gozatu, esan duguna, poesia apur bat egin behar dugu, ura entzuten, eta HBO horrekin, Matxin eta Iker agurtu egingo zaituztegu, ze placer. Ezagutu gara, gaur, kostatu zaigu. Bai, bueno, inoiz eta behandu. Inoiz eta behandu, ikustazu. Hemetik aurrera ja fitxatuta. Eskasti, Iker Matxin, mile esker. Kantua entzengo dugu, kantu eder horrekin. Hemen irakurtzen hasi nahi apurtxuet eta gozatu egin behar dugu. Gero zina talera guazelako hori aurreratzen dizuet, Eskasti, zarautzetik, plazer bat izan da, haupu mutilek. Laster batek harritu zaitu, ustekabean hartu baitzaitu zurrunbiloak, koronteak, eraman zaitzan utzi behar, zerbait berria sentitu alizatearen, truke utxean. Taparre egingo luke, ozen euriak gure mesedetan, erortzeari utziko balio, zenbat balio du euriak. Haiek ez dira ni banaz, hainbat erreka urjauzita ibai bezalakoa, azaltarra. Taparre mesedetan, erortzeari utziko balio, zenbat balio du egiak. mesedetan, erortzeari
balio du egiak. Eskerrik asko. Zederra, Zederra, gozatu dugu. Bori, harrapatu nauzue, Korrontiek eraman zaitzan utzi behar zerbait berria sentitu alizatearen truke utxean. Oso gitxi moten duelako, baina nadalako hau, Bai, eraman eta bizi. Kasu honetan musikarekin, zoriontsu izan. Opa, Eskerrik gazti, asko. hurrengora arte. Hurrengo arte.